Sara larunbata goizeko 9:00. Herriko errugbi taldeko jokolari eta arduradunek autobusa hartzen dute Durangora joiteko. Partida bat jokatu behar dute. Baduara 3 urte, 2006 biztare dituen herriunek Eskualigako txapelketan parte hartzen duela. Ego eskualerian. Esperientzia bikaira, giro arruntona, lagunekin aiga eta han bestekin ere biziki ongi moldatzen ga. Hori da historio bat, egiazko historio bat, bodeia lehen eukera da hemengoak gira, euskaldunak gira eta naturalki itzultzen gira beti egoaldearekin. Antolatu ginuen hemen Euskal Herriko orkirrinbi txapelketa. Eta hortik Frantzian nuvelakiten eta hori sortzen zen, eta ez ginen bate, proiektu hortan ez ginen bate sentitzen. Beraz, gazteak galetu duten, guk pentsatu dugu eta haiekin eginda. Bi horren berantago, Sarako taldea Durangoko errugbi zelaian heltzen da, Bizkaian. Hor gira 34, 35, eta polita dena, hortan ditugu 24 Sarakoak, Sarako gazteak. Hau da importantena, rugbia da gazten bizia eta elkartzea, eta hori da gure espiritua. On repart en marche arrière. Allez, monte les genoux, dynamique, faut envoyer, allez go. Ok. Eskualigako txapelketa Eskuadiko Errugbi Federazioak antolatzen du. Bere egoitza Donostian kokatzen da. Federazioak Gipuzkoa, Bizkaia, Araba eta Nafarroako taldeak biltzen ditu. Orotara, 2000 jokolari. Badago lana, zergatik, hogei talde dira, eta badago senior, badago neska, badago juvenila, kadete, eta gero Euskal Selekzioa ere. Eta hori biltzen geha dena antolatuta, bai liga, kopa, formazioa, eta gero gure helburua da antolatzeko liga bat, Euskal Herriko liga bat, bai iparraldean eta bai hegoaldea. Durangorat itzultzen gira. Sarako taldeak Atorra Margoiarekin irabazteko gogoa du. Eta lehenen txigua Lapurtarentzat da. Jokalariak pixkat dena egiten dute, udan egiten antolatzen dituzte bestak dirua sartzeko eta hori dena, eta ez da bat ere, ez da bakarrik rugbi talde bat, denen laguntza behar dugu. Durangoko taldea 1996an sortu da. 1500 peseta eta baloi batekin. Erronka bat, zango baloiaren erresuman. Egun, 250 errubilari biltzen ditu, motiko eta neskak. Hemen ez egoen lehendik ezer rugbi, da gu hasi ginen unibertsitatean, Elorrion gonzan beste talde bat, da hortik hasi ginen pizkanaka, baina oso zaila. Durango taldea hoberenetan da senior lehen mailan, eta egun Sarak sailkapeneko lidera garaitu du, 18-15. Joanen urtean bi partidak egin ditugu horien kontra. Lehena hemen galdua, 10 ponduz, eta gero etxean hartu dugu 40 pondu. Orduan aurten egin behar zen zerbait. Badugu xantza jokatzea, orduan uste dut hartu dugula. Pozik egun, eta behar da segitu hola. Arrogire Sararentzat jokatzea, eta arrogire jokatzea Euskal Ligan. Elduden urtean, Sarako izarrak bere 50 urteak ospatuko ditu. Bi aldiz, Frantziako txapeldun izan da. 1980an eta 1985an, 3 eta 4 mailan.
Saran, errukbiak erroak azkar ditu. Erraten dituzte bizkat erri saran beti erdi salbaia gehiela, hemen behar dela sartu eta bai, dugu gure fiertasuna da, hori izatea eta agira gazteak dudiena, baute gauza bera, guen orgullu tiki hor dugu. Il faut savoir se faire admettre par les gens d'ici, il y a un esprit. Mais après, quand vous êtes intégré ici, vous ne pouvez pas vous en passer. On va partir d'ici, on fait une colonne de 5 joueurs ici au plan orange, une colonne de 5 joueurs ici au plan blanc. Eta geroa segurtatua da. Sara eta Xanpere biltzen dituen errugbi eskolari esker. Regarde les ballons ici. Le président de SAR, qui est un ami à moi, défend des valeurs dans lesquelles je me reconnais et qu'on essaie ensuite d'inculquer à nos jeunes de SAR et de SMP pour que par la suite ils arrivent à se former en tant qu'hommes. Et là c'est difficile de faire la passe de suite, le ballon au-dessus de la tête, derrière. Ongira, hola, kirol pixka egiten dut, kolegioan ez dugu hainiz kirol egiten eta nire txanez, orduan hola kirol pixka egiten dut. Eta txek eta otiak erran haute eta hasi naiz. Hasi naiz nire bortz urtetan. Ina erudut hemen eroan eta jostatu sarako ekipan. Saran herriaren eta errugbiaren baloreak uztartu dituzte. Usaiaz kanpoko indar bat, errugbiaren amodioa zaintzeko errikipietan.